Iñaki, hirugarren galdera ez? Ekonomian esango da beti ez dagoela herrialde aberatsarik, lehen sektorea indartsua ez duen herrialde bat, inoiz ez dela izango herrialde aberatsa ez? Eta pandemia garaian ikusi dugu, Ukraina eta Rusia arteko gerran ikusten ari gara, lehen sektorea gizarte baten arnaza dela ez? Arnaz hartzea modukoa dela ez? Baina noiz pagatuko ditu gizarteak prezio duin horiek, ez, baserritarrari, noiz pagatuko dizkio eta noiz etorriko da, nik modan dagoen hitzak dira, ez, animalien ongizatea, baina noiz etorriko da baserritarren ongizatea, ez, lehen sektorea. Guk hori esaten dugu, baina ikusten dugu indara pixkanak, atzeneko urteetan pixkanaka galtzen goazela. Gero eta baserritar gutxiago gelditzen gara, naiz Euskal Herrian, naiz Espainian, naiz Europa osoan. Jota gutxiago, eta horrek zehozer esan nahi du ez. Eta gizarte honi, hoi adierazteko ez dakit zer erabiliako genduken, altuago esan genezake, baina ez dakit nola egin genezake. Guk, lehen esan duten bezala, prest gaude, herri honek eskatzen ditun produktuak eta guk egin behar ditugun lanak egiteko, lanean ezita gaude, baina gertatzen ari zaiguna gure elikagaiak hain prezio bajuetan saltzen ari gera, atzeneko urteetan izan ditugu urte obexuak eta kaiskarrak, urte honetan soldata afal bat jaso dugu, urte txarretan soldata oso kaiskarrak, baina momentu hontan gertatzen zaigu soldatik jaso gabe gure ahorro pixkak ere hontan gastatzen ari gera materia primak amneste iodian momentu hontan, eta zenbait kasutan zorreta sartzen ari gehala. Eta hori denbora luzean ezin genezake jasan, inork ez, baina baserritarrak gutxiago. Eta adibide bezala esango dut, gizarteak momentu batzutan onartzen gaituztela, eta COVID-eko garaian ia denak esate zuten bertakotasuna, dendatik bertako produktuak oso interesgarria ziala. 40% konfinamentua egin gendun, ura bukatu zen, eta handik aurrea pixkanaka ahaztutzen jungea, eta berriro ere, orain dela 3 urte bezala, ahaztu egin zaigu bertakotasuna zer dan, eta nola jokatu behar dugun. Eta mesedez, dana bukatu baino lehenago, hausnarketa bat egin dezagun, eta nola mantendu zakeguken Euskal baserritarra. Eskerrik asko, Iñaki.